Egin dugun lanketa izan da lurralde orekaren eta ikuspegi horretan genero irakurketa berezi bat egin dugu. Batez ere ikusteko gure herri txikietan, gure herri txikiak eta dira in zuzen ere oreka horren mesederako eta ezinbesteko ekarpena egiten dutena, batez ere osasun demografikoan, hau da gizon eta emakumearen partaidetza. Eta horretan ikusten dugu datu garrantzitsu bat, nun emakumearen presentzia apalagoa dela herri txikietan, herri handienekin konparatuta. Badakizue, une honetan gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren auzi hori, kontu hori pilpilean dago une honetan, danak gabiltza hitzetik hortzera horre buruz ezketan, eta normalean egiten dugun enfokea izaten da mundu ekonomikoan Gipuzkoan, enpresetan ari gara garatzen berdintasun politikak, eta gero baita ere zonalde urbanoetan. Adibidez, Beasainan egingo da esperimentzi piloto bat oso garrantzitsua. Baina landa eremua daukagu pixka bat alde batera utzita. Ta une honetan guk martxan jarri duguna da eta bizi zuzendaritza dauzkagu berdintasun eta gero lurralde oreka zera zuzendaritzaren eskutik landa eremuan berdintasuna garatzeko politikak ari gara enfokatzen. Zergatik, uste dugulako rol klasiko tradizionalak inun balin badaukate pisua justu dala landa eremuan. Eta herri txikietan, baserri munduan, oraindik ere emakume eta gizonezkoen arteko rolak direla garai batekoak eta ez daudela behar dan bezala eguneratuak. Horrek esan nahi duena da adibidez, eta guk egin dugu inkesta bat, inkesta kuantitatibo handi bat lurraldean, eta horrek ematen dugun emaitza da, adibidez, emakumeek landa eremuan daukatela euren etorkizuneko espektatiba kanpoan, euren herritik eta euren gunetik kanpora. Eta horrek ekartzen duena da, desoreka demografikoa handi bat, batipak gizonezkoa daudela baserrietan, eta etorkizunari begira gainbera bat. Orduan guretzako ezinbestekoa da berdintasun politikek kontribuitzea edo ekarpena egitea, orekatzeko gure gizartea, landa eremuan baita ere, eta etorkizuna behartan bezala lantzeko. Alegia, berdintasuna da etorkizuna lantzeko elementurik importantenetako bat.